Bederatziak eta zazpi minutu dira sola jarraitzen dugu Javier Arrieta, Mikel Irizar eta Edoi Etxarterekin eta Bilboko Estiudara gerturatu da Idoia Mendia Euskadiko Alderri Sozialistako idazkari nagusia Idoia egun egunon. Egunon. Zuk ez duzu inoiz arazorik izan esate baterako galen ardurei lotuta zure alderdikideak kideak kritikatzeko horretarako egokiera ikusi izan duzunean. Orain eren epaiaren ondotik egungo alderdi sozialistak zer erantzun kizun duen galdetuko banizu? Bueno, ba, esango, no, esango nizuke eh, alderdi sozialista eskatu zuela oso goiz ardura politikoak gure alderdikidei, hau da txabezi eta, eta grinani, zeguk eh, adostua genuen gure estatutuetan eta gure kongresuko eh, ba, baldintza Baldintza gauzetan e, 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 ustea e, le postu politikoak edo kargu publikoak juicioiziorala e, irekitzen zenean eta kasu honetan e, ardura politikoak go e, goizago eskatu genien eta eurak karneta utzi zuten eta kargu publiko guztiak utzi zuten esan behar da, gaur egun ez direla e, alderdi sozialistako kideak, ez da, ez dutela inongo ardura politikorik, ez? Baina bai, esan behar dut, inores inorez dagoela honen e, libre, ez? E, nik uste dute zuke pertsona bat ipintzen duzunean postu politiko batean, edo, e, bueno, aukeratzen duzu norbait, Eh, ba, postu politiko bat eh, okupatzeko. Hemen ez da pentsatzen... bat, eh? Ogeita bat izan dira. Bona, bueno, bai, baina, bueno, bat edo geta bat edo eun, hau da, zuk eh, ardura politiko bat bezala, nik e, eh, ez dakit, eh, inoloko kide bat, e, eh, bat zordean e, eh, ipintzen duzunean, pentsatzen duzu pertsona egokiena dela, edo kargu publiko batean ipintzen duzun zailburu bezala, edo zailburu orde, edo zuzendari bezala, pentsatzen duzu egokiena dela, mm. Baina hori eh, zuk esagoz libre pertsona hori ba, hanka edo eskua sartzeko kajoi batean. Baina, nik uste dut ezberdintasuna datorrela nola erreksionatzen duten alderdi politikoak honen aurrean. Ez? Eta nik esan behar dut hori dala eh, marra, ezberdintasun marra nagusiena. Ez? Eta nik uste dut eh, diru publikoei buruz hitz egiten dugunean oso, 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 oso ezigenteak izan behar gara. Eh? Ez bakarrik... Eh, ez eh, aberaztzeko zure pertsona kargu publiko baten bitartez, baizik eta kudeak eta bera berez oso oso exigentea izan behar da. Ze denon, denon dirua da eta denon diruarekin jokatzen ari zara politika publikoak egiteko, eta igual ez zara ona eta ez duzu ondo egin eta utzi behar duzu kargua Eta, bueno, nik uste dute zentzu horretan, eh, Epe berri baten aurrean gaude, nik uste dute iraganean, e, ba, iritsi kritiko bat egin behar dugu, ez? iraganean alderdi politikoak ez dugu asmatu. Hori e, gauza e, honi e, aurre egiteko, e, diru kudeak eta txarra egiteko, edo e, dirua e, eramateko zure, zure txera. Ez? Nik uste dut ez, ez genuela asmatu, ez dugu ipini kontrol, beharrezko kontrolak edo nahikoak iraganean, eta nik uste dut e, orain dela ja urte batzuk e, politika espainolan eta bai euskal politikan beste motako e, ba, bueno, neurriak, erabakiak hartu egin dira, ez? Eta nik uste dut esen txorretan e, gaur egun e, kontrol gehiago daude eta e, ere zere zaiagoa da pertsona bat e, olako e, kondukta bat e, izateko. Baina... Hori da alderdi popularrak ere esaten zuena, gurte lauziaren ondoren. Mariano Rajoik esaten zuena, beste persona batzuk egindako gauza baten inguruan eta ala ere Alderdi Sozialistak Mariano Rajoyri eskatzen zizkion erantzunkizunak hain zuzen ere Sanchezek eta kasu honetan Sanchez mutu dago oraindik. Sanchez hitzegitera egitera ere esaten esaten alduzu e, eh, Arizara eh, Alderdi Popularraren gurtel kasua eren kasuaren parekoa dela. Ni ez naiz esaten ari ez da bueno, ver, Ni esaten ari oso ez, ez, argia. Bai, et eta zonetan, iren kasuan. Sententzia argirua, oso argia, oso argi esan du. Ez dutela, ez dirurik eraman. Ez. Ez, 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 ez alderdi parti, ez, politikoa. Orduan, dago. zentzu horretan, eta jarraitzen zure hildoa, edo zure bidea, Baina, esan beharko bukatzen? genuke, utzi utzi alderdi sozialista ez dagoela, eta idazkari nagusia ez daukala inolako ardurarik, ez? Ala ere utzi da zubukatzen, ez naizari parekatzen bi hauziak. Esaten ari naizena da, eren kasuan alderdi sozialistako idazkari nagusia oraindik mutu dagoela. Naiz eta sententzia honek ez aipatu aberastasunik, euren, prop, euren aberastasunerako erabilizutenik, dirutza, irregular hori askozera zera handiagoa da gurten lauzian baino erearen auzian. Eta ni galdetzen dizut, zuk aipatu duzun exigentzia maila horrek ez du eskatzen pesoeko egungo idazkari nagusiak zerbait esatea? Batarako da. Ez, da, ez dago izkutatuta, bere agenda politikoa dauka eta egunero dauka gauza, akorduan suposatzen dut, em, edozein momentutan e, gazetariak galdetuko diotela. Etzuen... Atzo, atera zen, Dai, bigarrena, falamos. alderdiaren bigarrena, eta gobernuko kidea. Azalpenak eman zuten, eta, bueno, ba, Pedro Sánchez, idazkari nagusia eta presidentea, aterako da tokatzen denean, ez? Ez dakit ez dut ezagutzen bere agenda, baina ez dago izkutuatuta, eta Pedro Sánchez beti aurpegia eman dau e, ea, iruditzen zaion ateratzeko ordua dela, beste beste klase politiko guztia, bereziki alderdi politiko oposizioan, dauden nagusiak alderdi popularra eta ziudadanos e, kontu eskea eri baitzaizkio eta inabilitazio askatu dute. Bueno, baina ziudadanos nik uste dut eta alderdi popularra ez daukatela <coughs> inongo e, argumentorik, ez? E, ziudadanos egin duena Madrilen eta beste leku askotan da apuntalatzea, e, boterean alderdi popularra, ez? Eta eurak etorri ziren politikara korrupzioa kentzeko eta erregenerazio demokratikoa ipintzeko gure erakundeetan. Eta, bueno, egiten ari dira osoko e, zuzenketa bat, ez? Euren politikei. Zure ustez pezuek nola erantzun beharko luke zigorronen aurrean? Baina ezke erantzun politikoaia ja eman da dago. Hau da, guk e, ez daukagu e, kondenatuak ez daude kargu politikoetan, ez dago ez daude alderdian, ba, alderdiaren barruan, orduan gure esku, ez dago eserrez gehiago egiteko alde horretatikan pertsonarekiko bai esaten dizut gure alderdia eskatu zuela erantzunkizun politiko hori oso goiz eta e, ireki baino lehen, hau da, e, Hori, guztia despejatzeko eta Pedro Sánchez ez oso kritikatua izan zen garai hartan han kontundentea izate izateagatik eta ez zuen izan eh, ba bueno pertsona batzuke Alderdi Sozialistaren barruan kritikoak izan ziren Pedro Santxe zen Et, baina bera oso argi zeukan kasu korrupsio kasuekin oso oso kontundentea izan behar ginela eta izan gara eta hori da eta politikokin ikuste dut erakundeetan hainbat eta hainbat neurri joan dira hartzen, baina nik uste dut oraindik daukagula ibilbidea e, obetzeko kontrolak eta obetzeko gardentasuna eta iritarrak e, jakiteko eta eta lasai egoteko, ba, bere diru publikoa, bere zergen bidez e, etortzen den dirua erakundeetara ondo erabiltzen dela, ez? Orduan nik uste dut e, alde horretatikan lana dago egiteko ibili dugu bide bat, baina oraindik geratzen da, ez? Nik uste dut daukagu eredu asko e, beste herrietan, ipar herrietan eta, bueno, e, beti ez? Unidas Podemosek izatez esaten duena da bipartidismo garaiko pekatuak direla hauek eta Unidas Podemos gobernuan egonda ezi hobea edo seguruagoa jarriko zaiola ustelkeriari bueno, hain ziur badaude, ba, posten naiz, ez, nik e, eh, apalagoa eh, nahi, dut, nahi dut izan, eta nik uste dute inork, alderdi, edozein alderdi euki alduela e, eh, ustelkeleri, ustelkeria, eta jendea tentazioak eh, dauka eta ditu, eta, eta jauzi aldira, ez, orduan nik uste dut hemen ipini behar dena da kontrolak, gardentasuna eta erantzun e, kontundenteak ematea. Hori da, e, gure kompromisoa, ez? e, alderdi sozialistaren kompromisoa. Espainiako gobernagarritasunari begira e, paionek lehen azgain urrundu egingo ditu alderdi sozialista eta alderdi popularra balizko alderdi populararen abstentzio batei begira? nik uste dut balizko abstentzi hori oso urrun dago hasiera hasieratik, ez? Ez da kontemplatzen eta guk ez dugu ez da eskatzen, ez? E, orduan ne, gobernua e, osatuko da ba, negoziaketen bidez, bitartez, eta negoziaketa hoiek, e, bueno, ari dira ematen egun hauetan, eta nire alderdikideak kongresuan ari dira, ba, bueno, bilerak izaten e, alderdi mm. politiko ezberdinekin, zaila da, bai. negoziak eta ba, bueno, zailtasunak ditu, eta, eta luzea izango da, baina nik espero dut, e, ba, bueno, e, argi berdea izatea azkenean zen ikuste dut gobernu posible bakarra dala. Ze beste alternativa nik uste dut oso oso da guztientzat eta inork ez du nahi e, olako eskumako gobernurik edo irugarren hautezkunde batzuetara e, joatea, ez? Eta esateaz aparte Eskerra Republikanari eta Alderdi Independentistei beste alternativa askoz ere okerragoa dela zen mugimendu egin dezake Alderdi Sozialistak eta Podemosek mm, errezeren abstentzioa erakartzeko. Bueno, beti esan duguna, ez? Eh? Nik uste dote, a ber, egia da, Kataluniako egoera oso kezkagarria dela eta gora baita ere independentisten alderdien artean eta euren bere, euren bueno, e, bataia daukate eta e, autonomiko hauteskundetara begira daudela, ez? Eh? Baina, Hori kontuan izan da ere, esan behar da, ba, gure gobernua izango da elkarrizketako gobernu bat, ez? beti esan dugu. E, konflikto politikoak politikaren bitartez e, bideratu behar dira, egia da azkenengo urteetan ez dela. Konflikto eh? politikoa zer dago estatuaren eta Kataluniaren artean? Ez, konflikto politikoa daude, daudeko demokrazia baten barruan beti alderdi politiko ezberdinen artean, ideologia ezberdinen artean eta kasu honetan eh, daukagu alderdi independentiste batzuk eh, eraman dutela Katalunia, ba bueno, abismo batera, baina abismo horretatik eh, irten behar da ze elkarbizitza e, eh, ba, e, eh, elkarbizitza dago txarto eh, Katalunian eta daude independentistak eta ez independentistek eta deunak denen artean eh, elkarbizi behar gara. Eh? Orduan, bueno, Espainiako gobernua legalidadearen barruan elkarrizketa politikoa eskaintzen du. Bai Unidas Podemos eta bai alderdi sozialista eta nik uste dut aukera oso ona dala Eta lehenengo eta behin, nik uste dut, eta nik uste dut, eh, alderdi soli, soli, sozialistaren aldetik baita ere argi esan da, elkarrizketa politikoa hasi behar dela baita ere Kataluniaren barruan, hau da, uh -huh. Hortaz, alderdi bi, katalanen mai. artean. Hortaz, bi mai, bi mai, esan nahi, bat Katalunia barruan eta bestea Kataluniako gobernua eta Espainiako gobernuaren artean? A ber, nik uste dut, eta nik Euskadiko esperientziatik itzen egiten dut, e, eh? nik uste dut lehenengo eta behin eh, Katalanak euren artean adostu behar dute. Eta ados ipini behar dira, ez? Eta gero, eh, adostasun hori lortu eta gero, ba Espainiako gobernuarekin eta Espainiako alderdi politikoerekin eta legebiltzarrarekin egin beharko dute. Espainiako duzu? gobernua eta Kataluniako gobernua eh, daukate euren eh mailak eta tresnak eh, legalak eta juridikoak hitz egiteko eta eh, bueno, eh, be, euren desadostasunak eh adosteko edo edo bueno bile, e, bidea bilatzeko, ez? Orduan daude tresna e, juridikoak eta instituzionalak alde batetik gobernubien artean eta gero nik uste dut hori Kataluniako maila euskal e, Kataluniako alderdiak e, bueno ados adostasun bat bilatzeko, ez? Eta Pedralbesko <coughs> jauregian e, Sánchezek eta Torrak seinatu zuten adirazpena oraindik baliagarria izan liteke elkarrezketa hori tajutzeko, antolatzeko. Bueno, nik uste dut hori, eh, uste dute, eh, denbora berri baten aurrean gaude, eta e, eh, gobernu bien artean nik uste dut pilo gauza daudela, ba, aldetik, eta eh, garatzeko baita ere eh, legeen bitartez, eh, ba, bueno, estatutoaren eh, puntu asko, ez? Eta nik uste dut bada, bada, badaude gaiak eh, lantzeko, eh gobernu bien artean eta Katalunia eta eta Espainiako gobernuaren artean, ez? Ikusikoralbez dugu... era itzultzeko aukera badago. Bueno, ikusiko dugu, ez? Baita ere zer pentsatzen duten, eh Kataluniako alderdiak zenik eh, entzuten ari dudana da estatuaren eh, estaduaren kontra denbora guztian, ez? Eta legalidadetik kanporren kanpoan eh, ba proposamenak egiten ari dira eta hori bada Kataluniako alderdi independentisten eh, hmm. ba bueno eh, jar, jarrera ba ez gara joango ignora, ez baina posizio eh, razonable batzuetara eh, tortzen badira eta elkarrizketarako puntu batzuk eh, pintzen badute, baina legalidadean, legalidadearen barruan, ba egin leken, beti beti hori beti posibilitate hori egon da ez? Sudakizula eh, alderdi independentisten artean posibilitate hori errezagoa da errezerekin, beste baino, edo errezeren sensibilitate batekin? Bueno, gaur egune argi esan dute biok, ez, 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 du, ez daudela alde, ez, e, eh, gobernu sozialista baten alde eta gobernu progresista baten alde. Bueno, alde batera usten badute, e, errebindikazio independentistak eta e, zentratzen badira errebindikazio sozialetan, ekonomikoetan, hau da, pertsonen problemetan, ba igual e, adostasuna posible izango da, ez? Baina, bueno, baita ere, kontuan izan behar dugu euren artean gatazka bat dagoela, e, RZ eta Junts artean, e, daude ba, bueno, hautezkundeak e, egongo dira Katalunian ziurazki eta bueno, hortara daude begira ez. Baina nik pentsatzen dut azkenean e, eh, ba, bueno, komuna ez eh, imperatuko duela. Euskadiko alderdi sozialistak eta sortuk eta EH Bilduk normalizatuta dituzte harremanak eta estatu mailan aldiz naiz eta EH bilduren botuak gobernagarretasunari begira erabakigarriak izan litezken negoziazioetatik kanpo utzi dituzte. Hori ulertzen duzuzuk? Bueno, eske investidura saioa da gauza bat eta herri baten edo gobernu baten programa politikoa lau urterako gauza bat da eta gero eguneroko bizitza erakundeetan, parlamento batean, e, ba legez besteko proposamenak aurrera teratzeko, edo ez, zuzenketak egiteko lege bat zuzenketak aurkezteko hori da beste gauza bat, ez? Nik uste dut ere bilduren botoak beharko baldin badira, e ja, baina e bildur, zuk e negoziazioetatik kanpo ustea Bai, baina begira, e, kasu honetan nik uste dut garrantzitsua da e, oinarri, funtsesko oinarri batzuk partekatzea, ez? herri e, baten etorkizunari buruz hitz egiten duzunean eta investidura saioa hortaz doa, ez? Herri baten etorkizuna jokoan dago investidura saio batean eta programa batean. Orduan, hortarako zuk partekatu behar duzu, e, printzipio, oinarrizko printzipio batzuk, ez? Eta e, alderdi sozialistaren e, kasuan eta EH Bilduren kasuan edo sorturen kasuan, ez dugu partekatzen e, printzipio, oinarrizko printzipio batzuk, ez? Eta nik uste dut alderretak ikan... ere, Eta elkartzen zarete. Ja, baina printzipio etiko ere buruz baita ere hitz egiten ari gara, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut oraindik e, denok ez gaude ikuspuntu berberan, ez? Eta nik ulertzen dut nire kideak Madrilen ez esertzea EH Bildurekin, ez? Naizta hemen eseri. Bai, baina bueno, legebiltzarrean normaltasun oso egiten dugu politika. Eusko legebiltzarrak izendatu zituen adituek datorren asteren bukaeran entregatu behar dute estatutu berriko testu artikulatua eta itxura da hori ari da zabaltzen behin behin nahiko adostasun badagoela EAJak elkarrekin Podemosek eta zuek izendatu zen ituzten adituen artean. Jakina nahiko nuke e, testu artikulatu horretan adostasun maila horrek ze lekutan uzten dituen EAJak eta EH Bilduk hasieran adostutako oinarriak. Ba begira, e, nik ez dakit nondik e, atera dira informazio horiek. e, nik e, errespetatu, errespetatzen dut asko adituen lana eta batxorde hoien lana eta ez dut horta hitz egiten eta gainera e, nik e, pertsona independiente bat e, aukeratu nuen adituen lana hortarako mm. nire konfiantza osoa bai. osoa dauka eta ziur nago e, bera oso lan e, bueno ona teknikoki eginten ari duela, ez? baina ulertzeko dugu azkenean bai, ulertzekoa da ere horre sortzen bali dostasun bat alderdi sozialista biltzen balima da EAJ Podemosera da neurri handi batean alder sozialistak ez duelako ikusten inolako arriskurik EAJ ta bildurekin adostutako oinarri hoiek ardat izango denik testu artikulatua, ez? Bestela ez litzateke ulertuko zuek oinarri hoiei egindako kritiken ondoren. Baina suposizio asko egiten ari zara, ez? Eh, ez dugu defendatzen erabakitze eskubidea ez dugu parteka, ez dugu partekatzen eh hiritarren sailkapena uh -huh. e, bueno mm, en fin daude pillo gauza guk ez dugunak partekatzen horregatik esaten dizut hoiek bueno, partekatzen. ba horrezegaitik esaten dizut nik zuri e, suposizioen bitartez ari zara konklusio batetara heltzen eta ez dakit e, olako konklusioak egongo diren urrengo astean. Hmm. Esan nahi duzu, ez dela inargi geratuko, zer gertatuko den aziran finkatutako inarriekin? Nik esaten dudana dala guk oso proaktiboa garela erreforma estatutario honen aurrean. Beti esan dugu, e, lurzoru aman komuna handia dagoela, alderdi guztiak ipintzen badugu burua gauza garrantzitsuetan. Hau da, Eh, ba, eskumenetan, eh, nola hobetzen dugun gure erakundeak eh, duplizitateak ez izateko, nola eh, lortzen ditugu tresna berriak hobeto kudeatzeko eta hobeto defendatzeko gure iritarren eskubide sozialak adibidez, enfin, gauza hauek, hau da. Mm. Baina alderdiak ipintzen badute eh nabardurak eh, eta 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 indar guztia ba, soberanista kuestioetan eta, eta gauza hoietan, ba, ez gara joango inora alde batetik, eta guk ez gara egongo hortan. Guretzat garrantzitsuena da, pertsonen eskubide sozialak, bermatzea, defendatzea, Euskadiren kudeak eta erakundeen aldetik hobetzea, nik e, zailburua izan naiz eusko jarraritzen, eta badakit gure murrizte, murrizpenak, ez? Eta horretan ikusten dut, e, estatuto berri bat, eman aldigu, ba, tresna hobeto gestionatzeko, hobeto defendatzeko, e, tresna baita ere, ba, bueno, Espainiako gobernuarekin hobetzeko e, erlazioak eta litigiosidadea gutxitzeko, hainbat eta hainbat gauza daude oso oso garrantzitsuak eguneroko bizitzan bizitzarako, baina bueno, e, hori da gure posizio politikoa eta gure posizio politikoa finkatuko dugu noski, e, ba, bueno, proposamena sartzen denean e, lege biltzarrean formalki lege proiektu bat bezela eta Bye. gure zuzenketen bitartez hori da izango dana e, alderdi sozialistaren posizio politikoa erreforma estatutariaren aurrean. Baina egia da guk oso proaktiboa garela eta gure guk oso serioki hartu, hartzen dugu lan hau eta gure oberena ematen dugu eta emango du ziurazki eta eman, e, eman du ziurazki gure espertoa batzorde tekniko horretan, ez? Lan tekniko bat aurrera eramaten eta proposamen teknikoak egiten, baina egia da, ba bueno, desadostasunak egongo direla, noski, posizio politikoak mm -hmm. eh, mantentzen badira, eh, ba bueno, mantentzen egondiran egon bitartean, ez? Baina bueno, etorriko ah. da baita ere epea adostasunak bilatzeko parlamentoan. Amaitu egin berdu. Ostrialean izango dute Bilera Pedro Azpiazu Gasunsalburuak eta alkarrekin Podemoseko ordezkariek. Ikusten bideratuta ikusten duzu negoziazio hori bai kortasunerako adina? Bueno, baita ere badago bilera bat erditik eh, bildurekin, eta, bueno, ez, ez dakite alderdi popularrarekin uste dut orain dik ez dagoela datarik, baina suposatzen dut baita ere eurekin ezertzoko, eh, erzer, direla. Hombre, a ber, Podemosen soinua eta musika oso ondo eh, sonatzen da, ez? Eh? Ikusiko dugu azkenean, ba, bueno, zuzenketak... Eh, bideo honen batetik e, badoa aste, nik uste dut aurrekontu legea lege garrantzitsuena dala. E, Ostegun guztietan igual hau batez e, aprobatzen ditugu pilo gauza e, eta gero ba gauza hoiek aurrera ateratzeko behar ditugu gure aurrekontuen e, kontuak, ez? Eta sentzu horretan ba bueno, espero dut eta positiboa naiz ba, eh, bueno, lortzea aurrera ateratzea, baina ikusiko dugu. Idoia mendia, pense euskadiko ezkerrako idazkari nagusia eskerrik asko gaur euskadi erraten Zuei, agur.